pekatari. Gaur, Herrigora proiektue. Aupa entzuliok, bagatoz bueltan barriro, gure tarte izerragaz, Aitor Pekatari tartigaz. Da, esan dugu moduen, gaurkuen guretzako egun berezi bada, seguri ilusio asko egin dozkun elkarrezketa bat ekarri gaur. Bai, Gure Aitor Pekatarire. Esan dugu moduen, Herrigora proiektua aurkeztuko gu, eta hortarako telefonuen bestaldien, deku Herrigora proiektuko partaide bat, arratsaldeon. Arratsaldeon irati? Apa. Aupa. Hoi bai, ez? Bai. Arratien. Hori irati, bueno, ez dakit, aurkeztu zaitugu Herrigora proiektuko bosera male moduen edo, hasteko, entzule gehizinak edo jakingo dabie, oso ezagunena, Herrigora proiektu, baina, despistauren bate horti badabil, guztiak aguna saltzi, zu apur bat norzaren eta ze bier edo zer egin dozun, ez, Herrigora proiektu honetan. Bueno, bani, bakiotarra naz, Herrigorako kidea, eta Herrigora ekimen herritar bata, Nafarroa hegoalde eta erdialdeaetik Euskal Herri osora zabalduten dan proiektu bet, eta gure helburue da Nafarroa hegoaldeko produktuei bidie zabaldutie Euskal Herri den, eta hortik ataraten dugune, euskerantzako, euskerarako eta euskeraz eiti, ez? Eta, niri toketan da, apur bet, Bizkaitik eta ibiltie, eta mezu hori zabaldu, eta herri proiektu honen zabalpena aiten ibiltie. Aipatu zu ez, Nafarroa inguruko produktuek eta, zaila proba zabaltzen ez, ze produktu eskaintzen, ez dakit, adibidez plantea dutolako supermerkau batekin, ze produktu ez, ze desberdintasun egongo zan, ze produktu eskainiko ziren ez, proiektu honetan? Gure desberdintasun nagusiena, badauz gure produktu batzuk supermerkatu eta bat topeko deurez, gure desberdintasune bada guk ekoizlien prezio bardinen eskaintzen dugu zela prezioak, ez? Guk azkenien lortuten dugune da ekoizliek eskaintzen deuren edo eurek emoten deuren prezio horretan, Euskal Herri guztien prezioak emotie, herridetan iten da nauzolanari ezkerrez. Diferentzia hori dago, ez? Bitartekaritza lan hori ez dauela, egiten dugule, herridanatan deko guzen bolondrezare horreri ezkerrez. Hori da gure oinarrietako bat. Irati, oinebi zarela komentetan, ez? Zaretzen zarela merkatueri edo duintasun bat emoti, ez? Batez be ekoizlieri, eta, ikusten da, ikuspegi politiko bat ekozula oso landute, ez? Ezarela enpresa bat aluso esaten da moduen, ikuspegi politiko lando bat ekozuela, ez dakit, apur bat honen inguruen hausnarketa prozesuriko kinjo zuen edo aipatu alboskuzu, eta gero voluntari zuen inguruen be, galderatxo batzuk inguru txuguz, dana voluntariotza dan, langile dauzen, dana kidez osatute dauen, apur bat antolamenduen inguruen, ez? Ikuspegi politiko eta barne antolakuntza. Guk, gure oinarridek, Herrigoran oinarridek lau dire, ez? Euskera dekogu, Nafarroa hegoalde dekogu, elikadura buru jabetza eta auzolana, ez? Lau oinarri edo zutabe horrekaz jolastuten, oinarrituten egiten dugu guk gure lana, ez? Orduen, guk bai gure dugu Euskal Herriko produktuek eta elikadura buru jabetzan, ez? Egunerokotasunien kokatutie eta egunerokotasuneko konsumo ohituretan eragitea, hori bada gure helburu bat, eta guk hori egiten dugu Nafarroa hegoaldeko produktuek eskaintzen, ez? Badauz beste dinamika batzuk eta horrekaz bat egiten dugu, baina guk egiten dugu Nafarroa hegoaldeko agerreremuko produktu horrek zabalduten. Eta horregaz batera, euskera bebai, Nafarroa hegoaldean, badakigu Nafarroako gobernua, zona nego asko zona moduen defini duten duen eremu hori, eta zona mistan dauen eremu hori bebai, indartu gure dugu, ez? Bertako ekoizliet deko guzen danak, baina udazkenien egiten dugun kanpaina bat, Euskalgintzara, hango Euskalgintzara be, diru partida bat bideratuten dugu, euskera ikastolatan, aekan bitartez eta sortzen bitartez, eskola publikoan eredua bultzatuz, euskera indartuteko,
eta bebai lotzen dugu ez, produktuek bideratuten, ekoizlien etxietako atiek bebai euskerari zabaldutea ez. Hortik bada bere, ekoizliek zabaldu dozkue ate hori eta lortuten gabiz, produktuek euskeraz etiketeta egotie, webuniek euskeraz egotie, Nafarroa hegoaldean gugaz lan egiten deuren 23 ekoizliek onartu deure, 23 ez barkatu gehiago dire 25, euskera planak onartutea, ez, 2023ko danak martxan imintea, orduen, bagabiz, ez, lau oinarri horrekaz aurrera egiten dugu. Eta auzolana da gure azkenengo, baina ez, garrantzikitzi hauko zutabea, eta oinarrizkoa da, ez, gure funtzionamendureko, Europarik ez da, ez, hor, Jurretako Jon eta Ainakon bitartez lortu dugu zuen kontaktu, eta Europarik ez da, herrigorarik, orduen, guk ametik aprobetxe eskerrak emoteko lanien dabizen herritar danari, gure komunidadean parte direna, eta eurek direla gure oinarride. Barkatu, Aipatu duzu, lau oinarri deko zuzela, proiektu honen euskarri, eta, ez dakit, alde batetik hori, euskara bultzatzea hegoaldeko Nafarroan, ekoizle bitarteka hori da. Eta ni holan agroso modu ikusite esaten dut, ze gauza igual hain zaiak, ez? Gaur egungo gizartean horretako baten alde borrokatzia, eta baina zuek lau edo hainbat borroka liberien ekiten dozu zela, eta ez dakit zelan bizi dozuen hori edo zailtasun horiek biderkatzen dien edo guztiz kontrakue, dana elkarlanien jartzean errezo egiten jatzuen honekin aurre egiti edo ez? Nik esan honete erreza badala, ez? Egiten duela batak bestie lagundu, bultzatu, batzuk zuzenean beste batzuk bitarteko bide bateak, eta egiten duela erreza izetie, ez? Karo, ideia martxan imini zeurenak eta, ez? Oindala kasi 10 urte, karo, okurridu dakienak, oso ideia ona eukiz euren, ez? Dana azizan, guazen argia ikastola laguntzera, zelan egingo dugu, bertako produktuak asosatukotako zazkiekaz, eta hortik abiatu zan, eta ikusi zan, erantzune oso ona zana, euskal gizartean erantzune ona zala, eta egite da denporagaz, nik uste direla, erraztu egiten duela, ez? Guk mezuek dekoguz, bai ez dire teorikoak ez, praktikoak dire auzolana, praktikan iminten dugu, eta aspaldidanik Euskal Herrien demostre dugu auzolana dela tresna bat, ez, itzutz bat baino gehiagotan tresna bat ala, eta gu praktikan iminten dugu. Eta erakusten dugu auzolanari esker, lan kolektibo horreri esker, posible dala gauzek eitie, ez, eta posible da auzolan horreri esker Bizkaitik bultzatutie Nafarroan Euskal Gintza, posible da Nafarroako lehenengo sektoreari bestelako bultzada bat emotie Gipuzkoatik iparraldetik, talekudanatatik, ez, egiten dugu, eta orden nik uste dut erraztu egiten duguela. Emoten dugu oso gai diferenteak direla, eta euren artean harremanik ez duela eukin behar, baina lortu dugu formula bat ondo funtzionetan duguena. Bai, da oso formula interesgarri ganera, Gero beste galderatxo badeku, lehen hasiera baten aipatuzu zuek, barne funtzionamenduen kanpainak antolatzen dozuela, eta gurotzugun galdetu, ia funtzionamendu hauslan doien, eta oin 2022 urte honetako kanpaine zelan jungo dan, entzulientzako informazioe helarazteko. Bai, guk urtean zehar bi kanpaina egiten dugu. Udazkenan egiten dugu Euskarari Puzka kanpaina, eta hor helburu nagusia da Euskalgintzari bultzada bat emotea, ez? Orduan, Nafarroa hegoaldeko produktuak osatute, zazki berezi batzuk osatuten dugu, eta zazki bakotzaren prezioan 125, zonaldeko Euskalgintzara bideratuten dugu, lehen aipatu duten moduen ikastola, AEK, sortzenen bitartez, ez? Eta horrez gain, gerraldia ez, ante eremu horretan martxan imini dugun ekimenan bitartez. Eta kanpaina honetan, eskutik eskuran, urte osorako despentsa betetzeko asmoagaz, egiten duguna da olio bidoiak banatu, eta gero produktu sortak, ez? 12ko produktu sortak, zensuri, piperrak, orburuak, menestra, oso Nafarroa hegoaldeko produktuak direnak,
batez bez, justo horrek aipatu gauzenak, igual ez ezaguna bat diren batzuk, arroza, Euskal Herriren arroza produzi duten dugu, lekaleak, lortu dugu berreskuratutea garbantzuek eta bilistak berton produzi dutea, eta guk hori zabalduten dugu. Eta zelan funtzionetan dugun, lehen aipatu duten auzolan hori minten dugu martxan, Kanpainak hasi aurretik, udazkenekoa eta udaberriko hasi aurretik herriz herri joaten gara, herrietan dauzen bolondrezare horregat batzarrak egiten dugu, kanpainako helburuek eta azalduten, zelan antolatuko gara, zelako eskaintza dauen eta bar. Eta gero behin kanpaina eskaerak eiteko epea zabalik dagoela, ontxe, kanpaina honetan martxoan 30 arte eskaerak eiteko aukera dagoela zabalik, eurek lagunduten dozkue zabalpenerako, gure eskaintza ezagutara emoten, derrigora zerdan ezagutara emoten, leku batzutan ekimenak antolatuten dugu, adibidez datorren barikuen Ibai Zabalik astolan egingo dugu bertso saio eta olio daztaketa bat. Jumiko gara gu bai. Eta bai, martxan gabiz, eta behin eskaerak egiten dugu zela, gu ekoizleek minten dugu martxan, produzioa azten deure, lote desberdinek eta osatu, eta kasu honetan azte santuen ostien, banaketa egingo dugu, eta banaketa horretan bai, bolondrezak lagunduten dozku, herriz herri gune desberdinetan, jurretan kasuen dantzataldien lokaletik, lehen aipatuten Ibai Zabalik astolan, Euskaltegi, Txoko, Taberna, udaletxetako lokalak, badanatariko lokalan bitartez, banaketa egiten dugu, eurek egiten dugu lan horreri esker. Hori, entzulientzako, martxoako eta marrera arte, dekozu epie eskariz ekeiteko. Eskariz ekeiteko, zelan enlik gure entzuliek, webunetik, telefono, zelan funtzionan duzue? Bi bide dekoguz nagusiki. Errigora.eus webgunea erabilite, bertan sartzen diren momentuen gure eskaintza ikusi izango dire, neure, eta beste bide bata gure telefonoa, ondo gaderitzezu esan ingo dotelan apuntetako jentiteko eskureukiteko, 848-8 telefonora, astelenetik barikure, goizeko 9:00 ordu bat aterrietara gauz telefonoan arreta emoten, eta horrek dire, eta gero, herrietan ezagututen deure zenan bitartez bebai, eurek asko hortik etorten dazkuz, hau horrek emoten dazkuzen eskaera asko dire. Ondo, orduena... Beraz, irati, alegin du gara telefonoa apuntetan, baina zakit, guri denborarek ez bosku eman apuntetak ustatu entzulieko. Dala besta esan bider, Laur besta errepikatuko dugu. Baina entzulientzako, entzuliek hartu papela eta boligrafo eta apuntau. Hartu gehiela, papela, boligrafoa, 848-8 2 Oi, fenomeno. Oso ondo. Entzulientzako. Hori, produktuek eta eskatu aliziteko, eta herrigorari eta euskerari eta bai nekazaritzari bultzada txikitxo bat emoteko. Eta entzuleren bat, adibidez, proiektuen barri jakin ez dagoen entzule bat demagun, ez? Oin, proiektu guztoiako eta auzolanien parte hartu gure dago, ez? Zelan hartu leke persona batek, gure entzule batek adibidez, parte, ozelan izin alda kideo voluntario zuen proiektu honetan. Nik esango notxon, herriren ezagututen badeu herrigorako kanpaina garatuten duena, beran buru eskaintzeko lagunduteko batezbe banaketan lan asko egoten dalako. Eta beran herriren espada gondino herrigora, gu gazarremanetan iminteko eskatuko notxon, prez bada, gauzolan horretan parte hartuteko, info@errigora.eus emailera idatite, eta gu bera gazarremana ingo dugu. Baina gero badekuz, bebai beste momentu batzuk, dana ez dire kanpainan lagunduti eta hori ez, badekuz beste momentu batzuk, udazkeneko kanpaina gazlotute bebai, auzolan bat egiten dugu ablitazen, zazkidek eta osatuteko, 200 lagunetik gora batu ginen igez berreskuratu izan genuen, pandemia garaien atxera botabia izan genuen ekimen hori, eta horbe, badau, tartie, familiri gazioan, eta zazkiek osatuteko danon hartien. Ikusten zuen moden, herrigoran lanak banatuteko moduen ikusten, bai. Orden, nik kentie bai animeko neuen, euren herritetako taldera hurbilduteko eta laguntza eskaintzeko, eta gero, guk batik zabalindeko guzela bolondrez barrizek eta gure komunidade hori ondino behan diragoa aiteko. Jo, elegante. Rekal, besterik. Txiku, azkenen gora jungo gara orduen.
Bueno, heldu gara apenas, benetan pilo bat gozatu dugu elkarrizketa honegaz, Aitor Pekatari Errigora honegaz, baina gure tartia amaitzeko, beti badekuelako galdera izar batez, gure entzulieri gehien guzteinaken galderie, eta bizeten da, gu Laixia Irrati hau abadetxin dau finkatute, abadien estudizuen, eta hau bihurtugu gure konfesionario propizu, ez? Orduen guztetan jaku, elkarrizketatzen dugun persona o proiektu bakotzari, esatie, aitortzeko, ez, bere pekatu bat, bai modu personalien o bai kolektibo moduen, ez? Kasu honetan proiektu Errigorana da, ez dakit Errigoran inguruen, zuri personal, baina, pekatu txo bat entzulientzako, morba apur bat emoteko elkarrizketa honeri. Nik pekatu gaipatuten dozu esenean, burure etorten da, zeben pelikuli, igual zirkirenaz, baina, Los 7 pecados capitales eta hori, eta Errigora izen da gurezto, ontxe buruetekoten proiektu, gula datoz burure, ez? Pekatu gula, ni oinabil pentsetan basain zuriz, gabonatako zazkiretan etorten diren teiak, desietan egoten azela, zazkiren bat, ia zazkiren bat lotzen badazku bulegoan, ez dana banatu, eta bertako teiak duzte horrek hartzen, hori zeten da, geroan egoten gara, venga, kaduko bingo dazku sobran eukiten dugunetari, kaduko bindezko, hau janin berdogu, venga, janingo dugu, gu janingo dugu, periegaz, nektago en la... Behartute, ez da, Bai, derrigortute, eta bai, nik hori, gula, esango nekeo lan pekatutxu moduen, gula. Ondo lotute, gure pekatu kapitalagaz, igerten da gorkoen baskaldu barik ekarrizet jugule elkarrizketatzen, da eskertzen dotzugu doblemente, así que... Así que, beste barik, benetan placer bat izin da guretzako, zu gure irrationetan gotie, Errigora proiektuen bozeramale moduen, benetan uste dut gure entzulintzako oso interesgarri izango dala, así que beste barik, eskerrik asko, da hurrengo baten be, atiek zabari dekozuz. Sorry, eskerrik asko. Errigora. Errigora, lurretik ahora, da Euskal Herri osora. Talde lana, oinarri, lagundu zelkarri. Herri bera, mugarri, Errigora aldarri. Errigora, lurretik ahora, baratzetik kutxara. Errigora, lurretik ahora, behetik gora. Sustatu saretu nahian, gure esparru guztietara